Elkarrizketan Esti Martinez eta Aintzane Usandizaga. Bai, hobe geratzen zela eta hori, askotan hitz egin izan dugu gure artean, ez? Ipuin liburuaren gure liburuen aurkezpenaren arira, edo holako aurkezpenak entzuten ditugunean, ze antzekoak diren batzuetan, ez? Gai diferenteak, harremanei buruzkoak, komunikazio falta, esangabekoak, eta gero berez liburuak oso ezberdinak dira haien artean. Baina oso zaila denez, ipuin liburu bat aurkeztea, mamian sartu gabe edo... Bai, nik ez dakit nobelekin gauza berdina pasatzen den, igual bai, baina iruditzen zait luzeagoa danez, ez? Eta bazoa zenez pertsonai berdinarekin edo berdinekin, eta gai batekin sakontzera luzeago, aukera gehiago mateizu azaltzeko, ez? Ipuinetan txinparta txikiak dira, orduan ez dezu nahi. Eta gero ipuinak badula sorpresatik eta irakurlearekin jolastetik asko, eta nire eskotan beldurran baten eta aurkezpenetan azalpen gehiagi ematen baditut baldintzatzea gehiagi, ez? Irakurleak nola jasoko duen. Eta egia da horrek ere ematen gaitula, igual ere elkarkutsatzen dugu, ez? Eta denok aurkezpenak oso antzeko egitera, oinu da berrian atera dira liburu pila, ipuin liburu pila, eta oso ezberdinak dira. Baina egia da gauza batzuk errepikatu. Bai, azkenean aurkeztu nahi duzu liburua bere osotasunean, ez? Ez dituzu, eta hasten baldin bazara, ipuinei buruzko gauzak esaten, baina diozuna spoilerrik egin gabe, eta igual gehiegi luzatzen zara, orduan liburua bere osotasunean zer da, gai ezberdinak, pertsonaia ezberdinak, baina igual oso azaleko geratzen da, gehiegi sakondu gabe, eta zaila da, baina gero bere horretan oso ezberdinak dira, ez? Eta zuretan nire oso ezberdinak dira ere. Eta gai batzuk azaldu daitezke antzekoak, ez? Edo igual aurkezpenen zati batzuk hartuta, igual trukagarriak dira, baina gero ez dauka zer ikusirik. Baina nola azaltzen duzu, azkenean dago, horrez berrentasuna dago, ez? Narratzailearen ahotsean, egiaren estiloan edo tonuan, eta karo, hori azaltzea ere, aparte ez dakitela irakurla ize puntu arte interesatzen zaion hori hola azaltzea, ez? Eta ez beak deskubritzea, oso zaila da hori hitzekin zehaztea, eta berriro ere baldintzatu gabe, ez? Ipuin liburu bat azkenean bada gauzat oso fragmentatua eta hori dena elkartzea ez da oso zaila. Eta ni hori asko ikusten dut izenburua jartzerako garaian, ez? Ze zaila dan ipuin liburu bati, niretzako, izenburu bat jartzea, ez dakizun nola bizi duzun. Nik nahiko argi izan nuen, izenburua zein izango zen, ikusten nuelako, ipuinek jotzen zutela bide edo giro batetik eta bildumako ipuin baten izenburua da. Orduan, iruditu zitzaidan, sugerentea ere bazela, eta argi izan nuen, baina egia da ez dela erraza, eta ipuinei ere izenburua jartzea ez da erraza. Izenburua animalia domestikoak igual errexe egin zitzaizu, baina oso ondo jarritako izenburua dela iruditzen zait. Ze aurkitzen ditugu etengabe zure liburuetan pertsonaia oso etxekotuak, ez? Oso otzanduak bezala, eta baina badago beti hor zerbait, ez? Latente edo, ematen duna lertuko dela, azaleratuko dena, baina ez dena era bat lertzen, ez? Eta uste dut izenburuak izugarri ondo biltzen duela hori, eta batzutan, ematen dezu izenburu horrekin, nire abezpia bat kostatu zitzaidan, niri pasatzen igual kontrakoa. Ipuin bakoitzaren izenburua eta ipuin barruan dauden azpi izenburuak, ze izenburu pila bat dauzka liburuak, nahiko naturalki joan ziren ateratzen, baina gero guzti hori bilduko zuen izen hori, niri komplikatu xamarra inzitzaidan. Baina lan handi hartu zenuen izenburu pila bat jartzen, igual horregatik ere gero izenburu guzti horiek batean bildu behar izatea, zaila da. Zer gaina dira izenburuak, dira izenak, pertsonaien izenak, baina jolasa dago zure izenburuan, ez? Zomorrotu, baina aldi berean mozorrotu ere esan nahi du. Zure liburuko pertsonaiak mozorrotzen dira, baina ere zomorrotu egiten dira, ez? Esango nuke bi esanahien artean ibiltzen direla, eta zuri entzuna gainera bere baitan bildu egiten direla, ez? Zomorro bat bezala, eta mozorrotu kareta bat jarri edo kanpora azaldu benetazko itxura, benetazkoa ez den itxura batekin, ez?
Bai, badago ezkutak eta jolas bikoitz bat, ez? Eta ezkutatu gaitezke bakartuz edo ezkutatu gaitezke besten artean nahastuz. Eta bada pixka bate horri keinua izenburua. Eta gero, ipuinetako batean ere, zomorrotu hitz hori pertsonai batzuk beraiena egiten dute eta beste esanai bat ematen diot ere bai, ez? Eta azkenan horrek eraman ninduen hitz horretara. Orain gustora nago izenburuarekin, baina nik ez nuen bat ere argi izan eta kostatu zitzaidan. Eta ezkutatzearena eta zomorrotzearena eske oso ohikoa da, ez? Esaten dugunean bezala zertaz doa zure ipuinliburu harreman, ez? Ja, eta ze liburu ez doa harreman ez. Eta niretzako zomorrotzearekin ere berdina pasatzen da, azkenean denok dauzkagu hainbat mozorro edo zomorro gizartean superbibentziarako, ez? Denok daukagu traje berezi bat edo ezberdin bat segun eta ze testuingurutan mugitzen garen. Eta gero, denok daukagu ere zomorro hori, ez? Adibidez, zure liburua zomorroz beteta dago, zomorro domestikoz beteta dago, ez? Dira pertsonaiak oso beraien barruan bilduak eta egin dute beraien babesleku etxea saltzen da baina eta berriro, eta eremu hortan daude seguru, baina badago ez, beldur bat ere ze atera daiteken hortik, ez? Edo ezakitzuk ere ideia hauek izaten dituzun buruan pertsonaiekin. Bai, nik uste hori dela pixkat gure pertsonaien arteko ezberdintasunetako bat, ez? Zureak mozorratu egiten direla ez erakusteko parte bat, edo erakusteko haiek nahi dutena, ez? Beste pertsonaien aurrean, baina gero irakurleari zuk erakusten diozu benetan nolakoak diren, ez? Orduan badago hor aurpegi bikoitza hori edo pertsonaiek jartzen dituzten geruza guzti horiek, gaina azalean oso ongi ikusten dena irudiaren bitartez, ez? Aurpegi ezberdinak, geruza ezberdinak, eta hori oso ongi islatzen da, eta nirean berriz, igual ez dira inbeste mozorrotzen, agian agertzen dira gehiago haien beldurrak, haien inseguritateak modu agerikoago batean, baina oso bilduak daude, oso zomorrotuak daude, ez? Oso introspektiboak dira, eta ez dakit oso ongi zergatik, ez nuke jakingo adierazten, agian horrela atera egin zait, eta pertsonaiak eraikitzerako orduan horrelakoak direlako, igual beldurtiak eta... Bai, ni sentsazioa ematen dit, zomorrotzearen, badala ezkutatzea zomorrotzea, baina bada ere, lozorro batean daudela, ez? Pertsonaiak, igual erosotasun puntu bat eraiki dute, eta badaude, askotan daukat sentsazioa zure liburuan, pertsonaiak zain daudela, ez? Pixka bat zerbaiten zain, baina aldi berean beldurra diote aldaketari, ez? Eta nereak ere batzuk badute dilema hori, igual modu nabarmenago batean, baina iruditzen zureak modu xutiago batean ere dilema horietan bizi dirala, ez? Eta ere bai, aurkitu dudan beste konexio puntu bat, edo iruditu zaitan nahiz oso modu ezberdinan islatzen den, da ametsei edo ilusioei eutxi edo utzi, ez? Zure pertsonaia askok, lotzen dute igual heltzea, ez? Edo erosota lasai egotea ametsak aztearekin pixka bat, ez? Horre, zurik ezean ipuinean ikusten da hori, ez? Bikote hoiak izandako bi pertsonai, ez? Nola biek batera intzieten muzin ametsei, etzen nengo horra izan, ez? Edo beste ipuin batean ere famili bat islatzen dena, gela bat dago fisikoki non amets guztiek abandonatuak izan diran, ez? Eta nahi oso gai interesante iruditzen zait, igual da ere adinaren kontu bat, ez? Baina esaten dute 40 krisia dela injustu ohartzea bizitzan egin nahiko zen dituzken gauza guztiak ez dituzula egingo, ez? Bai, egia da hor agertzen direla egin altzen dituzkenak eta egin ez dituzunak, eta bai, bada islatzeko izan nahi zenukeenaren parte bat, ez? Eta hemen ere agertzen da, izan nahiko luketena. Ze modu batera agertzen dira, baina agertzen da ere atzeko estenatoki hori, ez? Ze izango nahiko luketen. Eta ezakitzuk sentitzen duzun erabat mozorroak entzen duten, edo egoten diren ipuin osoa mozorroa jantzita, baina niri bai iruditzen zait
hainbat ipuinen bukaeran ezin diotela eutsi kareta horri, eta hasten dela agertzen, ez? Benetazko hilea eta benetazkoa zela, eta lehertu egiten dela nolabait mozorroa eta agertzen dela esentzia hori, pertsonaiaren esentzia hori. Bai, nik uste bai ateratzen dela igual ezkutatu nahi duten geruza hori. Baina nahi iruditzen zait, igual ez dakit, oso eszeptikoa naiz, edo ez dakit, nahi iruditzen zait, ez dagoela benetako bat mozorroen azpian, dauzkagula mozorro pila bat bestearen gainean. Eta ez direla egitazkoak, baizik eta garaiaren egoeraren arabera jantzi eta erantzitugula, ez? Superbibentzia erramita bat dirala. Eta bai pertsonaia askok badauzkate geruza batzuk, bat ezkiena gustatzen, eta ez dituztenak nahi besteek ikustea, eta hain justu ere, horiek zenbat eta gehiago zokoratzen saiatu, gero lerketa handiagoa izan daiteke, ez? Aldiz zureak eusten diote tensioari, ez? Ni zure ipuinetan beti tensioa asko nabaritzen dut, gainera giroak oso ondo eraikitzen dituzu, ez? Lekuak, etxeak dira ia beste pertsonai bat, ez? Usaintzen dituzu, entzuten dituzu, sentitu dituzu. Eta hor lortzen duzu, eszena Tokio horietara sartzen gara pertsonaiekin, pertsonaien eskutik, lehenengo ipuinean behartzen gaituzu beste norbaiten etxean kuskusatzera, ez, protagonistarekin, eta dago tensio bat, eta irakurlearen tripak daude ia lerketaren zai, baina ez dira, igual ipuinen batean bai, ez, igual monstruo dolan badago lerketatxo bat, baina beste guztietan ez da lerketarik ematen. Baina uzten du gero ipuinak, ez, poso bat oso berezia, eta asko gustatzen zait, ze oso tentagarria da ipuinetan beti egitea bukaera oso, ez, su artifizialekin, eta nik tarteka egiten du, ze gustatzen zait, baina niri asko gustatzen zait beste aukera batzuk egiten dituzten ipuinekin topo egitea ere, bai. Bai. Zaila da, neurria bilatzea, ez? Tensioa mantendu, baina ez ote den gehiegi amilduko bukaera edo gehiegi edo su artifizial handiegiak izango, ez? Nik uste dut hor, ez dakit lortu dan edo ez, baina, iruditzen zait kontu zail bat ipuinetan mantentzea eta erritmo hori mantentzea. Eta komentatzen zenuen, ez duzula uste benetan mozorroak kentzen dutenik, baina baizik eta beste mozorro batzuk jantzi eta erantzten dituztela, ez? Eta lehen komentatzen nizun, ezagutzen ditugula pertsonaia horien kareta guztiak, ez? Eta guk geuk ere pertsona bezala ibiltzen gara, ezberdin moldatzen gara espazio eta testuinguru ezberdinetan, ez? Batzuetan gara protagonistagoak, beste batzuetan gara bigarren mailako pertsonaiak, batzuetan ezakit liderragoa gara edo gustatzen zaigu arkabean pasatzea eta kasu honetan ere zu idazle bezala ustut oso zintzoa izan zarela pertsonaiekin, ze irakurleari erakusten diozu nolakoak diren espazio ezberdinetan, eta hori aukeratu duzun egiturari esker, ez? Askotan ipuinetan aukeratzen dugu pertsonaia baten fragmentu bat, bizitzako tarte bat, eta erakusten dugu hori, ez dakigu aurretik zer dakarren motxila, batzutan bai, baina eta zuk erakusten diguzunez pertsonaia horiek beste egoera batzutan nola agertzen diren, arrastoak agertzen dira, ez igual historia bere horretan osorik, baina guai dago hori ikustea pertsonaia horiek nolakoak diren beste esparru batzuetan, ezberdinak direlako, beste kareta bat dutelako, ez? Bai, ezberdinak dira nire ustez batetik, esan dezun bezala, ez degulako testuinguru berdinetan berdin jokatzen. Iruditzen bazaigu ere, ez dugu berdin hitz egiten, ez dugu leku iguala hartzen, hori asko pasatzen da adibidez, haurtzaroko talde edo lekuetara bueltatzen geranean, ez? Derrepente, ateratzen dago handik zerbait, aspaldi batzean utzi genula uste genuna, baina berriro bueltatzen da. Hori batetik, baina bestetik ere, ikusten ditugu egoera ezberdinetan eta perspektiba ezberdin batetik. Ze ipuin bakoitza pertsonai batek kontatzen du. Eta, guri ematen bazaigu pertsonai baten irudia, preziatzen duen norbaiten begietatik, edo jasatez du norbaiten begietatik, eta hortartean egon daiteken abaniko guztitik, ezberdina da ere pertsonai horren inguruan egingo dugun irudia. Eta da bizitzan pasatzen zaiguna, segun nork hitz egin dugun norbait eta zer kontatu diguten berari buruz, non egin dugun topo berarekin denun ezagutu dugun, gu bagoaz pertsona horren
irudi iritzi bat eraikitzen, ez? Eta era bat fragmentatua da, eta era bat subjektiboa da, ze falta zaizkigun hutsunak guk betetzen ditugu. Eta liburuaren egituran dago saiakera hori egiteko nire muga guztiekin, baina hori izan da liburu honen obsesioa handiena eta estruktura guztia erabaki duena.